Nahi zuzuk egin txalo? Bai, txalo. Eldu momentu. Ba. Bai. Ez da nire lehenko txaloa bizitzan. Ez? Ez. Zenbat txalo egin duzu? Asko. Antzerkian ere zuk egiten duzu? Antzerkian ez da behar txalo egin. Ez? Konzentraziorako edo? Ez. Bueno, a ber, seguraski, baina ez. Telebistarako bai? Bai. Bueno, telebistan klaketa erabiltzen da, ja. Profesionalki? Maila amaterretan txalo egiten da. Hor soinua eta irudiak. Batera abiatzeko, guneko pixkate amater garen, ez? Bueno, batzutan ez dituzu baliabide asko behar egiteko egin nahi duzun. Txalo batekin balioa dibandu, bai ez da. Nerea Arriola Urberuaga, ongi etorri. Eskerrik asko. Arriola, Gipuzkoarra? Muga. Gipuzkoa Bizkaia muga. Deba zonatikan, bai, ne familia ibarkoa da. Orduan, ba. Eta Urberuaga guztiz Bizkaitarra? Esango nuke baietz. Baina, bueno. Denale dela zu, Donostiar sentitzen zara? Bai, Donostiarra naiz. Batzuk beti, pentsatzut beste hirien kasuan ere, baina nik Hurbilena Donosti ezagutu dudanez, auzoa zehazten dute. Bai, Gros. Bai. Gros auzokoa, bai. Orain modan dago, Gros, garai batean periferia bezalakoa zen, ez? Bai, Donostiaren errealitate asko aldatu da, Bai. Lehen Gros, adibidez orain surf gunea den, Sagues zona eta hori, lehen 80ko hamarkada, 80garren hamarkadan, beste trataera batzun. Gros lehen zan komertzio txikia, tailerren auzoa, eta, evoluzionatu du beste leku batera. Baina, ni naiz 88koa, orduan, gara izarroiek ere txikian nintzela ezagutu nituen. Zurriola hondartza txikiagoa zan, Kursala oraindik anetzegon eraikia. Bai. Gaur egun, nun bizi zara? Herreran, Donostiaren mugan. Pixkat araxio. Hoi da, bai. Oso gustora, esan nahet, bai. Grosenen ezin du edozeinek bizi? Ez, Grosen ezin da bizi. Ez balin badaukazu sortea, ez egite, heredatu dezulako etxe bat, edo astroak juntatu direlako, esango nuke ezin dela bizi. Neko zenuke? Grosen, bai, azken batean nera auzoa da. Nire familia hor dago, nire izpa bertan bizi da, nire iloa bertan bizi da, eta baina esate dizut, gertu nago. Bai. Ez da arazo bat. Baina pixkat bada ere izorratzea izu, esan nahikeri bat eukitzetik, espekulazioaren ondorioz da, ezin duzuna, ez? Bai, nik uste orokorrean Donostiarron arazo bat dela. Orduan, bai, ez dezu, bai. Piskat, rabia matizu, Zen ja ez da etxe bat eduki, ala ez da bizitzeko aukera eduki. Eta bai, ikusten duzu zure auzoarekin eta orokorrean Donostirekin, eta Donostirekin batera, orokorrean Donostialdearekin eta egiten ari direna, interes ekonomiko batzuen gatik edo boterearen gatik, norbanakoaren edo herritarren bizitza asko zailtzen du. Eta, bai. Bai, matizu, rabia pixkat. Baina, esan barra daukat oso gustora nagola, oso pozik nagola, eta beste asko baino errealitate privilegiatuago bat daukadala, beraz, naiz kexatuko, eta oso gustora nago, nire auzo berrian. Aipatzen duzu egoera privilegiatu bat, baina hortaraino iritsi ahal izateko edo iristeko, lan asko egin duzu. Nire urte asko dira, pantaietan eta holtza gainean ere, ikusten zaitugula. Noiz hasi zinen? Mundu honetan? Bai. Nik ikasi nuen Groseko ikastolan. Eta bertan, hasi zuten proiektu bat, antzerki eskola bat sortzeko. Eta, kasualidadez, bakizu, lagunak apuntatzen dira antzerkira, eta LH Irun 8 urte egin hor, apuntatu nintzen antzerkira. Eta, enamoratu nintzen. Eta, esan daiteke, nik bete esatet, ni nabilela antzerkian 8 urte nituenetikan. Eta 36 ditut.
Ze tresna eman dizkizu, antzerkiak? Gauza asko eman dizkit. Eman dizkit emozio desberdinak segurtasun handiarekin bizitzeko aukera. Imaginazioa garatzeko gorputzaren ezagutza, komunikazio gaitasunak, hizkuntzarekin ere beste harreman bat, igual, eziketatikan haratago, kulturarekiko maitasun bat, antzerkiarekin konsumitzaile bezala ere ohitura bat sortu dit, orduan, bai, gauza pilo bat eman dizkit, eta jende ikaragarria ezagutu dut, hori ere, bai. Gaur egun, besteak beste zu zara, ez? Klaun irakaslea. Eskola horretako irakaslea naiz, antzerki eskola horretako irakaslea naiz. Klauna ez, ematen dugu mimo, improvisaketak, klauna, orain DBH-leko ikasleekin sortu dugu, movida bat, hausnarketa bat denboraren inguruan, beraiek sortu dituzte, dantzatu dute, abestu dute, idatzi dituzte monologo batzuk, oso potenteak direnak eduki aldetikan, eta hori guztia, bai. Antzerkia, eta... Arte disiplinetan beti da mahaigaineratzen den gaia, ez? Zergaitik zientzia zorrotz horiek eta zehar lerro dira bai ala bai inposatuta, ez? Ikasle garaian. Eta bizitzari, ez? Eguneroko bizitzari aurre egiteko hainbeste tresna ematen dituzten arte disiplina gehienak, denak ez esatearren, nahi izan ezkero aixialdi bezala hartu behar ditugu. Bai. Eta nire ustez, eta hau da nire artek azken batean gaitasun kritikoa garatzen laguntzen dute. Orokorrean letrek ere, honek ez etxan nahi zientziak ez daukanik gaitasun kritikoa. Baina, bai, badirudi metodo zientifiko zehatz batek, zenbait nire lagun matematikariak ere hori kologan jartzen dutenak, badirudi hori dela, benetazkoa. Eta arteak hippie batzuk egiten dituzten gauzak. Eta nien nago bat ere ados. Zeren antzerkia irakurtzen historian zehar ikusten duzu baita ere nola bizi ziran, zer pentsatzen zuten, nola harremantzen ziran. Argi dago beti idazlearen ikuspuntua dela. Eta beti ere badakigu nortzuk idazten duten. Baina badira informazioa guretzat. Nik orain ikaslekin Lisistrata landu dut beste talde batekin, eta hau Kristo aurretik 500 urte gutxi gora bera idatzi zuen Aristofanes izeneko tipo batek. Eta dira emakumeak, Greziako emakume guztiak bat egiten dute, daudelako nazkatuak gizonek gerra egitearen gatik, ez daudelako etxean. Eta sexu egiten diete, sexu huelga bat, esatu dute, ez. Karo, baina esaten duzu, ostras, Kristo aurretik duela 500 urte, hau da, 2500 urte ere, hitz egiten ziren gauza hauen inguruan, adibidez emakumek ere, beste, saltzen diguten horretatikan haratago, beste pentsamolde batzuk zituzten, edo, esaten dutenean historian zehar, eski emakumeak, ni beti ukidet konplejoa emakumea historian ameba bat izan dela, horrela saldu digutelako, eta gero esaten zu, ez. Eta arteak hori ere erakusten du. Beti ere hori, nork egiten du, beti da betikoa, baina niretzat artea bada gaitasun kritikoa garatzeko erraminta niretzat oso garrantzitsua. Beraz, hori isilarazi nahi dute. Bai, baina beti, artea izan daiteke pentsamendua bultzatzeko edo normarekin jarraitzeko erraminta, eta baita ere txamponaren bestaldea, hau da, hori apurtzen duna, kritikoa dena, orduan, gauza guztiak bezala bizitzan, liburu batek ere, niretzat liburu bat ere artea da, orduan, Nire Agrosien onditu zarela esan diguzu, bertako ikastolan, bertako antzerki eskolan, saio hauetan, Lodifo beren kontrako saiakera bat, egiten dugu, baina kontrakotasun hori alegintzen gara errespetatu arazten, esan nahi gorputzan itzen errespetua eta horren aldarria egiten. Zuk nola pairatu izan duzu, lodifobia, nola zeharkatu zaitu, zakit baldintzatzen zaituen? Asko, bai.
da nire bizitzako zauri handienetariko bat, loditasunaren gaia, bai. Zeren, txikitatik zeharkatu nindun. Eta gainera, oso kuriosoa da, eta hau, seguraski, ez naizela lehenengo pertsona izango, ez pentsatzen dut, zeren nire inguruan hau kontatzen eta hitz egiten, lodiak geranok esaten dugu, ostras, begia da. Nik nire memorian, ni izan iz lodia beti. Baina ikuste ditut nire nerabezaroko argazkiak, eta nintzen lodia. Baina lodi bezala irakurtzen zitzaidan, aspektu desberdinengatik. Eta hau oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, zeren bihurtzen zan gorputz desberdin bat ez genukena lodi bezala kalifikatuko, baina gorputz desberdin horren epaiketak, asko, bizitzak horrek orbanak usten dizkizu. Eta ez zait kasualidadea iruditzen. Ez zara lehena, hori esaten duena saio honetan, ez? Gaur egun helduaroan, ez? Atzera begirako argazkiak ikusi eta asko aipatu dute mina handiarekin, ez? Jo, ez nintzen lodia. Zer egin diazu, ez? Bai, baina bada bizitzaren erakusleio bat. Zanaet, nik txikiekin lan egiten dut, eta txikiek badituzte jarrera lodifoboak konstiente izan gabe. Zeren reproduzitzen dute, beraiek ez daukate oraindikan hausnarketa politiko bat, razional bat, egiten dute imitatu. Eta emozionalagoak dira, beti ere, noski, jaikasten dute, zer dagon ondo, zer dagon gaizki, baina ez dago irakurketa profundo bat, edo komplexu bat, esan da, profundoak dira, baina ez irakurketa komplexu razional bat horren inguruan, baina, karo, badauzkate. Ja badakite, zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki. Eta igual ez dizute zuzenki esaten, baina zuk txikitan ere hori nabaritzen duzu. Nigo goratzen naiz, medikura juten ginean, pertsentilen asuntoa zan oso, eta nik esatizu txikitan, zer dakit, baina ikusten hona adibidez, amari horrek nola estresatzen zion, bere igual konstiente izan gabe, zen umiek gauza hauek perzibitzen dituzte. Bai. Perzibitzen dituzte. Orduan, esatzen duzu, ostras, ni pertzentilen asuntoa, goratzen naiz, jartzen zuela mugan, zen, karo, ni bajua naiz, metro terdi, bajua naiz, ez da arazorik horrekin. Baina, karo, bajutasunean, kilo batzuk gehiago balin badituzu, IMC horroroso hori egin eta gero, karo, mugan, eta esatzezu, ostras, naiz pertsona ume bat, bitala, bere gauzak egiten dituna, eta derrepente arazo bat bihurtzen da. Eta, karo, honek ere eragiten du asko, zeren sortzen dituzu, nire kasuan sortu zitun harreman oso txarrak nire gorputzarekin eta janariarekin. Eta, karo, ez balin badezu hori zaintzen eta tratatzen zaintzatikan, klaro, horrek ere uzten ditu orbanak. Eta nahi gabe egiten dugu, eski hau badakit nahi gabe egiten dugula, baina, karo, egiten dugu. Egiten dugu, gauza asko egiten ditugun bezala. Bai. Eta gaur egungo umetxoengan, zer ikusten duzu, ze bada askotan aipatzen dugu lodifobia eta egitofobia, ez? Bi aipatzearren, oharkabean, indar berezirik egin gabe, transmititzen diren, bi gorroto edo kakotxa artean nolabait esateko. Bai, zen, oraindikan ere badago kontzeptu hori lodia izatea txarra dela. Eta gainera, esatizu txikiek, dakite txarra dela. Ez zergatik. Edo txarra da. Orduan, karo, sartzen da bildur bat, oraindikan ere daukagu bildur hori, edo zen gauzaren gainetik, ez izan lodia, eta nik uste dut bildur hori ere, badaukagula azalaren barruan. Grabatuta, eta transmititzen da. Referentzialtasun faltengatik, baita ere orokorrean, publikoki ere, ze gorputzek daukatelen zentroa, eta gauza asko daude, nik ez dakizkidanak ere, azken batean, hemen nago, bastante hemen nagotakin, eta jazta.
Euskal Herrian egin dituzue elkartze saiakerak? Bai, egintzan, jatunaldiak Gernikan egintzan bat, urtea ez naiz gogoratuko, 2025 gaude, hogeita bi, hogeita hiru buelta hortan, nahi gogoratzen, naiz datentzago desastre, oso txarra. Eta bai, egin genuen, eta izan zen oso berezia. Izan zen sentsazio bat, hau gero nire lagun lodiekin komentatu duguna, zen taldetxo bat egin dugu guk, oso polita, eta nik esaten duen, sentitzen naiz normala. Bai, izan zen oso bortitza, zeren nik nire egunerokoak, ni normala naiz, baina karo, momentu horietan non zure gorputza ez dan zentroa, non ez dan begirada hori, non jendiak begiratzen dizu benetan begietara. Osa, da sentsazio bat abrumatzen zaituna, Bada esaten duenik ere lodi izanagatik, pertsona ez ezagun baten lehenengo aurrez aurreko kontaktuan beste dena antzi egiten da. Pertsona horren aurrean lodia naiz, eta gero beste guztia, ez? Karo, nik ez dakit aurrean daukadan pertsona horrek zer pentsatzen duen realitatean nigatik, baina hor badago gauza bat, eta niretzat da oso interesgarria lodifobiaren exito bat iruditzen zait, horrela esan behar da nik ja automatikoki pentsatzen dudala zuk nitaz hori pentsatuko dezula. Eta horrek asko kondizionatzen du bereziki oraindikan ere daukagunean sentsazio hori ez gerala balidoak. Eta hau da, lanketa bat, egon behartzerana, denbora guztian, eta niretzat aktivismoa da ezinbesteko hontarako, Zeren gainera saltzen dizute hau, arazo individual bat izan, hori beste exito bat. Bai. Arazo individual bada, zure arazoa da. Eta zure errua da. Erruarena da, magnifikoa, superrondo, estrategia bat, jendia hor geldiri geratzeko eta ez aurre egiteko, zoragarria. Nire irtzen zait, granaje bat, perfektoa. Beraz, jatunaldietan aipatu duzu sentitu zinela normala, ez? Normala. Eta oso sentsazio, gero resak emozionalakin, bai. Lortu duzu gerora, ez? Taldetxo bat sortu duzu, aipatu duzu. Pentsatzot hori zuentzat oso espazio segurua dela? Bai. Eta konturatzen zera, nik oso lagun onak ditut. Nire lagun argalak oso lagun onak dira. Eta badakit maite nautela. Baina egia da, derrepente aurkitzen zerala espazio batzuetan, non zure gorputza ez dan desberdina, ez? Edo daukagunean errealitate aman komun bat guretzat oso profundoa dena, eta modu oso individualean eramaten deguna, eta derrepente kolektibizatzen duzu, eta derrepente eguneroko tasuneko gauzak ez dira arazo. Orduan konturatzen zera, ostras, nola bizi geran. Eta esaten dizute, niretzat nire egunerokoa ez da traumatikoa, baina, klaro, konturatzen zeranean, derrepente, bazkari bat ez dela arazo, non bakoitzak posible dula lasa hitz egin, hau jango nuke hau ez, eta badakigun ez dela egongo inungo epaiketarik, ostras, derrepente oso liberadorea da. Eta hor konturatzen zera. Beste presioa, Bai, nik usteet gaudela, baina gertatzen da, LGTBI, realitatearekin, gauza askorekin gertatzen da. Sistemak baztertzen dituen. Bai, hori da, gaudela ohituak hainbeste violentziara, ja ez degula ez da ikusten. Emakume gorputzetan edo emakume bezala ezituak izan diren gorputzetan, hau ere ulertzen da. Orduan, bai? Bai, uste dut, eniz gogoratzen Mirari Martiaren edo June 13 ote zen, ez? Ezagutzen du dala, biak. Bai, elkarrizketa betan esaten zutena zen, momentu honetan ensalada bani dudalako, ja beste guztientzat regimenean nago. Ja. Edo zaki zeini zerbait sobratu zaielako plateran, honek jango du. Eta edo zer eginda ere, atentzioa edo fokoa hortxe, pertsona horrengan. Nik esan barra daukat orain ditudan nire lagunekin ez daukatela arazo hau. Osea, ez da. Bai da beste gauza bat, landu behar deguna da, guk gure buruari zer esaten digun zen, hori da zauria, Baina nire kasuan ez, baina hori da nire bizitza.
jango zu, eta ez daga gozia. Ondo zaude? Bai, ondo nago, ez dagat gozia. Edo, jango zu, eta entxalada, zaintzen. Ez, gustatzen zait entxalada bat. Daukate garria, nahet zerbait azidoa sartu, eta nahet, eta beroa dago, eta nahet hori jan. Edo pure bat jaten, bai, zen, gustan zizkit pureak. Gustan zizkit. Eta, ez dakit, eta xerra bat ere gustora jaten dut, eta arraia ere gustora jaten dut, hau da, gustatzen zait, niri jatea, iruditzen zait, zoragarria. Plazer bat. Niretzat da plazer bat, kontaminatu dagoen plazer bat, baina bestela da plazer bat, hau da, lasai nagoenean, niretzat gustazo bat, eta gainera, egiten bali maiate janaria ja. Beste bat. Baina, nahi gustatzen zait sukaldan aritzea ere, bai. Sare sozialak erabiltzen dituzun? Ez dut erabiltzen, baditute, Bai. Mi ahaztu iten zait. Obe. Ez iten zait, bai, eta ez zait asko gustatzen, konsumitzen ditut, eta batzutan utzi behar diot. Zeren ez dira oso espazio agradableak. Bai, dauzkate gauza guztiak bezala bere alde onak eta bere alde txarrak, eta sare sozialek konektatzen gaituzte pertsona batzuekin igual beste modu batean konektatuko ez ginaketenekin. Baina violentzia handia dago. Eta, nik jadin bat daukat. Eta badakitze gauza hartu garrantzia ez daukaten bezala, edo ze gauzari eman garrantzia, baina irakurketa politiko batetik, edo diskurso batetik, eta, baina, karo, mundu guztiak ez dauka. Aukera hori, ez? Zeren, beste bizitzako momentu batzutan egon daitezke, eta mina handia eman dezakete, eta oraingo olatuak datoz oso reakzionarioak, non dago gorputzaren kulto bat ez dena ere ez da oso osasuntxua psikologikoki, eta bai, hor daude mugimendu batzuk, tripa bali badaukazu zera utxaren urrengoa. Orduan esatezu, ostras, zertara, bihurtzen gera kapitalizatu daitezken gorputzak, eta gainera beraiek ere, beraiek dira horren biktima, zeren. Bai. Esan nahi dut, baina, klaro, hori guztia, orduan, gorputzez normatiboen aurkako violentzia, oraindik eta handiagoa da. Eta gainera sare sozialek badaukate gauza bat dela, hitz egiteko gaitasuna edo argumentu maila 3 minututan mugatzen dela, eta gaina eta da, zenbat ikustaldi ditun. Obsesio bilaka daiteke. Bai, zenbatetan, esan hori ondo, zen hori reels batean bihurtuko da, baina itxaron, hitz egiten ari zaraten gaia garrantzitsua da, igual zibar zaio denbora bat, honi ez, hitz egiteko, edo, baina da nor daukan arrazoia, estilo horregin ni naiz inoiz eroso egon, hori jadan ere. Bertan ikusten dira geroz eta esango nuke zerbait ona aipatzeagatik. Bai, eta baditu, sare sozialek ere gauza oso onak dituzte. Agertzen dira, adibidez, nutrizionista batzuk, eta pixkat hain zuzen ere aniztasuna aldarrikatzen zu, nola hartzen duzu holako mezurik? Batzuk jarraitzen ditut, zeren igual ematen dituzten aholkuak interesgarriak direlako mundu guztiarentzat. Baina nik lodifobia hitz egiten dudanean, edo loditasunaz hitz egiten dudanean, aspektu sozialetikan nutrizionistak niri ez didate balio argumentu bezala. Horrek ez du esan nahi, nutrizionista asko orain hartzen duten diskursoa oso baliagarria eta garrantzitsua ez denik, Zeren badago loditasunaren errealitatean argumentuetariko bat osasunarekin lotua dagona eta elikadurarekin lotua dagona. Niretzat lodifobia ez da hori bakarrik, Niretzat lodifobia da zure estetika, zure gorputzarengatik, ditzuten gorrotoa, zure existentziagatik, hori da. Eta, karo, hor, kausak izan daitezke 10.000. Loditasuna multifaktoriala da. Baina violentzia da soziala. Eta batzuk naiz eta erabili osasunaren argumentua, geratzen da, niretzat geratzen da oso utxal bezala, utxa bezala, zeren osasuna ere oso errealitate konplexua da. Bai. Oso konplexua.
Zu badakizu hortaz? Bai, badakit hortaz. Aipatuko dugu, erizaintza ikasketak egin zenituelako, eta erizain ere izan zara hainbat urtez. Bai, urte askotan, bai. Baina atentzio dituit, ze otso hitz gogorrak erabili dituzu. Gorrotoa eta indarkeria. Eske hori da, bai, hori da, eske da, gorrotoa eta indarkeria. Eta da, azken batean, normaren erresistentzia gera. Eta gainera esaten balin badugu, ondo nago, pozik nago, esan degenezakin gauzariko kerrena, zen lodi bezala egon barko ginateke, gaizki. Triste, ez? Eta batzutan gaude. Ja, hori edo zen, baina esan ez Eta batzutan gaude honegatik ere, Batzutan oso triste gaude honegatik, zeren ez da erresa eramatea karga hau bereziki mundu guztiak esaten dizunean, mundu guztiak esanet gizarteak esaten dizunean, etzera labalidoa honegatik. Ez dezula merezi. Errua ere hortan dago, eta ez da erresa motxila hori eramatea, zeren zure adolescentzian autoestima hori garatzen juten zeran fase vital horretan ez dela bakarrik hori bizitzan, noski, baina hoietan, ostras, asko kondizionatzen dizu zure bizitza, eta batzutan maitasunaren izenaren mina asko ematen dugu, zeren, gure etxeetan, eta etxeetan esaten nahi gure, familia eta gertukoetan, bai da, gai bat ere horre egon dena, eta tratatu dena, izan den moduan, baina, karo, mina asko eman dena. Zergatik, gizarte honen parte geralako. Askotan komunikazio ez berbalak ere mina egiten du. Bai, eta berbalak ere, zuzenean. Bai. Maitasunetik baina, esaten da, bai. Nolatan erabaki zenuen erizaintza ikasketak egitea? Beste ikasketa batzuk egin nahi nituen baita ere, baina, zan erabaki bat hartu hartzan. Bai, ala gerta. Hola izaten da. Donostin ikasteko aukera neukan, horrela, ez ginen kanpora, enintzan kanpora juten, eta, ditut nire motiboak. Eta eniz da mutzen, asko ikasi dut erizaintzagatik, asko. Beti esaten izan dela nire liburutegi humano oso potentea eta jendearekin harremantzen, hitz egiten, naiz eta igual nik iritzi bat eduki edota osasuniko espontutikan norma bat erakutsi aurrean daukazun pertsona ikusi eta saiatu, berarentzat oberena den, naiz eta igual osasunarentzat okerrena den. Baina osasuna oso komplejoa da. Bai, oso komplejoa. Bada esaten duenik, baitut lagun batzuk aipatzen dutenak osasuna orokorra, ez? Dela osasun mentala, osasun fisikoa eta osasun soziala. Bai, orain jazakit osasun hitzaren inguruan ze definizio ematen duen OMSek edo, baina lehen nik ikasi nuenan karrera zan ongizate fisiko, psikiko, soziala. Orduan, klaro, oso komplexua da. Eta gu bakarrik fisikoan oinarritzen gara. Baita ere orokorrean osasun gintza eta zorionez aldatzen ari da. Eta hau generazio gazteek ere iruditzen zait bultzada oso potente bat eman dutela horren inguruan. Eta ez da gizun nola eskertzen dudan nik, hori, zensatezu, karo. Gure gurasoak dira beraien generazioaren ondorio bat. Gu ere gera gure generazio baten ondorio bat. Baina, gaztiak ere badira, baina, ari dute osasun mentalaren aldarria egiten denbora guztian. Ostras, oso ondo. Gutxienez, gaia mailaren gainean jartzen. Gero zetarata eramaten zaio, hori beste kontua da. Baina, gutxienez, ostras, esaten duenan kristalezko generazioa, ausarte izan behar da, hitz egiteko honen inguruan, oso ausarta. Bai, zure haulezi guztiak usten dituzu zabalik, ez? Nerea noiz erabaki zenuen osakidetzan ari zinen, ez? Bai. Osakidetza utzi, pentsatzen du soldata minimoki duin bat bazterrean utzi. Bai. Eta, zure ametsak bilakatzeko apustua egitea, ez? Bai. Niretzat, bi bizitzabek beti egon dira aldi berean.
erizaintza lanearen nintzela ere antzerki kasketak egin ditun. Esanet, ez dut inoiz deskonektatu. Eta adibidez antzerki eskola horretan, ikasitakoan, helduaroan ere jarraitu nun antzerki egiten, ez naiz inoiz deskonektatu. Baina, bueno, pandemia iritsi zen, pandemia pasa genuen. Lanean, erizain bezala? Bai. Eta hor ere, suertatu zitzaidan klaseak emateko aukera. Eta orduan eukin nun urte bat, egon nintzala bi gauzak aldi berean egiten, ez dakit nola egin nun, baina egin genuen. Jazta. Eta gero kontratu amaitu zitzaidan, eta esan nun, hau da momentua. Amaitzen zait kontratu hau, denbora dixenten eraman kontratu horrekin, eta hau da momentua. Deramazkin urteak, esaten utzi bardet. Zer naiz eta oso profesio polita dan, ez da neri asetzen nauen profesioa edo gutxienez, eta hau da nik zerbait daukadana buruan da, ez denai geratu bizitzan saiatu gabe. Hori da. Gero bizitzak nora eramango zaitun beste kontu bada. Baina saiatu eta saiatu. Hau da niretzat egin dudan nerekiko maitasun ekintzariko berena. Zeren, naiz eta gaizki atera, edo ez dakigu, saiatuko naiz. Eta nire haurtzaro beti izan da, ez dezu balio. Orduan, klaro, esatea, venga, saiatu, eta saiatu izaten, zoriontsu, gustatzen zaizun zerbait egiten. Eta orain ari zara saiatu baino gehiago. Orain bai, saiatu baino gehiago. Bai, bueno, zorionez oraingoz bai, eta gaina ni oso prudentea naiz gauza hauekin zeren, ez dakizu ze pasako den, baina bueno, esatezu, pues begira, nire bizitzaren aldeko apostu bat egin dut, eta pues zorionez daukat profesio bat, non, bueno, beti behar izango dan modu bat edo bestean lana, hori ere, pues bada koltsoi bat daukadana, naiz eta nik momentu honetan, ez da burutikan pasatzen, Nik beti miresten zaituztet, sektore horretan zabiltzatenak eta gainera euskaraz, ez? Bai. Honekin ez ditut kritikatzen atzerrira joaten direnak, ez? Bakoitzan ikustut ere, ate bat irekitzen denean 11 aukera zabaltzen direla. Eta ikasteko ere badira, esan nahi dut, nik epokata batean kanpora juteko aukera balin badukat ere, pues aprobetxatuko dut, zeren aberasgarria da. Orain nola definitzen duzu zure burua? Artista, aktore... Komplikatua. Antzerki irakasle, dena egiten duzu. Esango dugu, bestelagian ikusentzule pentsatuko nik neukere ez dakidala, baina, bueno, guazenen zaudela. Ez dakit, izena galdote duzun kalean, nerabe edo gaztetxoen horren Maitane zara. Maitane eta Kitxo. Hauek zure bigarren abizena kostazaianen ere urberuagaren berriz dagoate inolaz ez. Arriola igual, baina. Arriola bai. Nere txikiek batzun daitzi dute, Arriola! Bueno, venga, vale. Horri eutxi diozu. Bai. Baina bai, kalean, Maitane naiz. Hala ere badaude, ume batzuk dakitena, Izena, bizena, reala eta geofikziozkoa, bai. Baina ez, Maitane naiz. Bueno, jazta. Kastin bat egin zen, nun, ere? Bai, egin nun. Nolakoa dira kastin horiek? Kastina goro-gorran dira, mundu bat, non esaten duzu, aukera bat daukat, guazen saiatzera. Eta Nikola hola hartzen dut, Eta gaina saiatzen naiz, behin Miren Gaztainagari entzunion, esanez, saiatu hartzera dena ematen, eta gainera ilusioak ere egin barretuzu. Ez, zen beti babesten dugu gure burua, hau ez ezkoa izango da. Eta aukerak asko daude, baina, saiatu. Eta kastin hau etorri zitzaidan, representante bat daukat, esan zian, nerea, eskatu dute zuk kastin hau egiteko. Guazen entzako, eta nahi, bale, pues guazen, banekin zertzan, ez dut ikusi, nik zeneri harrapatu nindunean pelikula bizitzako beste momentu baten egon. Edo ez, baina, jazta, ez? Eta, gero ez de jarraitu, eta, eta zer da, ze estilo, zer eskatzen dute, nik beti galtze, zer eskatzen dute, eta komedia. Bale, komedia. Irakurtzen duzu testu, esaten duzu, pues proposamen bat eramango dut. Eta hola izan zen. Eta ilusiak egin zenitun? Ez dakit ilusiak egin ditun, bai, atean nintzen sentsazio bat egin esanez. Ez dakit emango didaten, baina ondo egin dut. Dena eman dut. Bai,
Esan, bueno, zen, erabakia ez dago nere esku, baina ekintza bai dago nere esku, orduan, atean nintzen, nere buruarekin pozik. Esan ez, bueno, pues, ondo egin dudan casting bada, hobetu nezaken, bai, baina casting batean denbora oso gutxi daukazu. Orduan, bueno, pues, begira. Sola saldia bateratzen denerako, jada kamara zinguratuta egongo zara. Bida. Ez dakigun nun, guazen hirugarren denboraldia... Guazen grabatzen den mundu horretan. Hori da, zuretzako behintzat hirugarren denboraldia izango da. Zer da grabatzea, ez? Nolako egunak dira, intentsoa da, testuak noiz ikasten dira, nola bizi duzu? Bueno, hori da proiektuaren arabera. Proiektu bakoitza bere beharrak ditu, eta diez nik eduki ditute pelikula batzuk non egon izan itxoiten. Itxoiten. Eta igual grabatzen duzu gauza bat, eta igual 10 ordu pasatzen dituzu bertan. Guazen ez da horrela. Guazen biziagoa da, serioa da, beste ritmo bat dauka, baina eguna izaten da, bueno, pues ni jeikitzen naiz goizetan, eta bueno, pues ikusten dut egonean zer grabatu behar dugun. Nik normalean bezperan ikasten ditut testuak. Baina adibidez ni ja hasi naiz kapituluak irakurri, zeren dira kapitulu asko, trama asko daude, eta nik batzutan igual grabatzen duzu 5. kapituloko 2. sekuentzia, eta jarraian igual tokatzen zaizu 4. kapituluko 3. sekuentzia adibidez. Eta orduan, klaro, atzera aurrera horiek, ez? Bai. Orduan, niretzat ja dira, desafio bat, nik desafio bat bezala hartzen dut, eta orduan niretzat dago aurrelanketa oso garrantzitsua dena ulertzeko ondo... Aste horietan desagertu egiten zara? Bai. Lagunentzat, familia... Ez, bakizu, daukadala rutina bat. Ez beste bizitzetan, klaseak ematen eta rutinak direnez hain aldakorrak, hemen badakizu horretan sartzen nahi zen, eta badakizu horretan ateratzen nahi zen. Orduan eretza da, rutina bat. Bai, bueno. Baina transformatzen gera, Bai, bizigera mikromundu batean, grabaketa garabietan. Niri gustatzen zait, polita da ere, Lehenengo denboldia grabatu ostean, ez? Azkenean bada, ni gogoratzen dugu meginela, lakorik ez dut gogoratzen guretzat bideratu, baina, Goenkale, ikusten genuen, ez? Nik ere ikusten nun, Goenkale, bai. Nik adibidez, bertakoi, berezko izena bizena kendu nizkien, Goenkaleko Mikel, Goenkaleko Txapas, Maria Luisa, bla, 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 bla. Eta pentsatzen zure kasuan, lehenengo denboraldiaren ostean, ze Euskal Herrian Euskal Ekoizpen batek arrakastari baldin badu gaztetxoei begira goazen da. Nola bizi zenuen? Ja. Neri, bakizu, ahaztu iten zait. A ber. Bai, orain ja ez. Baina, lehenengo denboraldia etorri zan, baita ere, klaro, nire pertsonaiak orain dauka jendiak gehiago ezagutzen du urteak pasa direlako, baina lehenengo denboraldia, nik amaitzen dut grabaketa, eta baita ere nola nire pertsonaia heldua dan, ez ditu kontzertuak egiten, ez du gazte pertsonaiek egiten duten bideo hori egiten. Orduan, nik ja urrengo proiektura nijoa. Orduan, karo, derrepente kalean niri begiratzen egoteak, hasieran impactatzen indun, esaten nun, zer hasten nintzen zikina dakat, ahaztu iten zitzaidan, baina orain ja ez, orain ja badakit zergatik dan, eta bai, hasta. Kasu horretan, askotan ez, lehen aipatu dugun kulpa, gorrotoa, bestea indarkeria ez, aipatu dituzula, zure kasuan, gure euskal mikroeskalan, baina bere haundian ere, ari zara kamera horrean, erreferentzia handiko telesail batean atal guztietan, ez? Parte hartzen, pertsona lodi bezala, euskaraz, inoiz pentsatuko zenuen? Esan behar dizut, ezetz. Eta hor ere, historia asko daude, Niretzat, eta honek jarraitzen du izaten, grabaketaren prozesuaren zatiriko gorrena jantzitegia da. Bai, jantzitegia da. Niretzat da, beti estres handi batekin, ja ikasi dut, esan ez, begira, aurrean dituzun pertsonak profesionalak dira,
eta ni beti sentitu izan naiz oso zaindua jantzitegi departamentu, parte hartu da departamentu guztiengatik, baina juten naiz kulparekin, juten naiz esan ez, eske, ez dago arropa niretzat, nire kulpa da, bai, oraindikan ere, eukitzen ditut pentsamendu horiek, bai. Eta gero, kamararen aurrean jartzea, niretzat hasieran estafadora bat nintzela sentitzen nun. Hau horrela da. Eta gainera, bueno, pues, nik ditut, nik nire buru aktore bezala definitzea, kostatu zait asko. Zerenen, bueno, pues, daude ahots asko, baita ere oso mundu estetikoa da, non gorputz batzuk bereziki daukaten rekorridoa, ni elodia naiz, eta beraz, komedia egiten dut. Eta barregarri izan behar duzu. Guztiz asexuala, oso asexuala. Eta bueno, pues, barre egin, eta orduan karisma duki behar dut. Gauza profunduek ez daukate lekurik niretzat. Horrek ez du esan nahi, komedia erresa denik, Komedia da arte bat oso zaila dena. Eta orduan, eta ez hori bere ritmo propioak ditu, heldulekuak beste batzuk dira, eta bueno... Baina estafa hitza erabili duzu. Bai, hasieran bai, esan ez. Bueno, pues hau egiten balin badet, ja, ez, oain ja ez. Oain da ez, baina, karo, niri esan izan didate, klaro, eske pairatzen dezun zea hori oso handia da, niri etorri izan zaizkit profesioan niretzat referenteak diren pertsonak esaten, nire azuk, zinean lan alko zenuke egin, zeren badakizu kamaran aurrean lan egiten. Hori ere, mundu guztiak ez daki. Eta ni, baze ondo, eta jun, igual etxera eta esan, begiraz esan didan pertsona honek, aktore honek, nik alko nukela lan egin, kamararen aurrean, eta jasotzen duzun erantzuna izaten da zuk, eta begirada gora bera, eta esan, eta orduan, klaro, feedback hori, ez? Bai, eta esaten duzu, ostras, bueno, pues, orduan bai, sentitzen zera hasieran, zein naiz ni hemen. Oraindikan, ez naiz kapaza guztiz goazeneko kapitulak ikusteko. Hori galdetu behar nizun? Ez. Zu agertzen zaren estenak, gainontzean bai? Bai, gainontzean bai, neriak, bai, naiz kapaza. Ikusten, ari naiz, eta da lanketa bat, eta ulertzen dut, pasatu behar naizela hortik, zeren bai, bueno, pues, ni ere nere buruarekin lodifo ba naiz, esan nahet, karo, eske hau horrela da, eta ez nago para nada lehen negon puntuan, ez argi dago, hor dago lanketa pertsonala, lanketa soziala, eta bueno, pues, beste inbeste prozesu, beste kolektibo primitu batean bizi den pertsona batek pasatzen dituna. Baina kapituluak ez dituzue denek ikusten, bakoitzak bere momentua, aktore guztiek? Aktore, nire taldekideek ikusten dituztela. Nik ezin dut nire burua ikusi. Zuten nuen sartu zitekela kontratuaren parte, ez? Esan ikasketa prozesu bat. Ez dut uste. Ez, nik ikasi dut, nik ja badakizkit zeintzuk diren, eta esango dela, nik dakizkit zeintzuk diren ere gaitasunak momentu honetan. Orduan nik badakit lan bat ondo dagoenean eginda, beti ere baliabide eta kontekstuaren barruan, noiz dagoen ondo eta noiz ez dagoen ondo. Nik badakit. Eta gainera nik grabatzen duan momentuan, karo, antzerkian gertatzen den bezala, momentuan gertatzen. Orduan, nik ja badakit, unai kamarak, egiten duenan, bale, ondo dago eginda. Edo nik badakit etortzen denean, itziar edo idoia etortzen direnean, eta esaten dizkidatenean gauzak, badakit direla estenaren helburu horretatik. Nik badakit. Orduan nik badakit ja nire buruan identifikatzen nondik jo, nondik ez, ja hori lan egiten ikasten duzu. Baina, karo, nik ez dakit zuk zer ikusten duzun. Ja. Orduan, ni badakit zuzaudela ohitua ni ikusten, baina ni ez nago nire burua ohitua ikusten. Eta egia da batzutan ikusten dudala, eta ikasi dut, eta azten ez bera, pues gesto horiek egiten ditut. Esatet, gesto horrek grazia egiten du, bale. Baina ezin dut batzutan ekidin, nagoenean, pues, porque beti ez gaude indartxu, esan, begira, ni badakit ze lan konplejoa den egiten dudana. Oso lan konplejoa da, baina esaten dut.
tripa ikusten zait. Osea, hori da bakarri daukadan pentsamendua. Ja. Bai. Eta pentsatu zu inoiz, eta ez dut konplitzagatik esaten, baina zuke referenteak dituzun bezala? Bai. Zu ere bazarela, beste askorentzat referente? Bai, eta niretzat garrantzitsua da hori, Garrantzitsua da hori, zeren ematen dit... Ardura, bildurra ere, baina aldi beren esatet, bueno, pues begira, aukera bat daukazu, eta hartuzuk hau ere zuretzat aukera positibo bezala. Zeren, eta hau garrantzitsua da, umiek ikusten dute Maitane. Hori da. Bere osotasunean. Guztiek ez, esan dizkidate gauzak ere, gogorrak direnak ere, baina orokorrean ikusten dute Maitane. Eta esaten dut, bueno, pues ikusten dute nire osotasuna. Eta hala ere, botatzen dizuten begirada da oso polita. Eta esaten duzu, bueno, bide bat egiten ari gera. Kritikoak izan bar gerala? Bai, obviamente. Baina, bueno, pues hor ere bagaude. Eta, bueno, ni saiatzen naiz, eta hau aktore espainol bati entzun nion, esaten, ni saiatzen naiz nire pertsonaiei ez ematen nire konplejoak. Hori zaila da, ariketa. Oso zaila da, eta beti ez dut lortzen. Baina esatezu, venga, bai. Nola entrenatzen zara? Ni guztete burua itzaldu bardet, zeren esatezu, bueno, jazta. Jazta, rato bat, eta listo. Baditut, zeren jarraitzen dit, konplejatzen asko kamara aurrean jartzeak. Bai. Baina aldi beren esaten dut, bueno, hartu hau ere zuretzat empoderazio ekintza bat bezala, eta eman bizi beste pertsona baten azala, ulertuta, zure gorputza dela ere, eta ezin da eskutatu. Ja. Da zer, ezin ez eskutatu. Ordu esatuzu, bueno, pues jazta. Eta, baina ez da erresa, Aipatu duzu aktore erdaldun bat uste esan zuen espainola berdin. Carmen Matxik. Carmen Matxik. Eta zure referenteak zein dira? Hola, zein duzu gustoko edo nork inspiratzen zaitu? Neri, bueno, jende askok inspiratzen hau, eski ditut hainbeste, baina neri, adibidez, ni Itziar Castroren oso fana nintzen, bai. Baina nintzen bereziki diskursiboki. Eta gero aktore bestela asko gustan zitzaidan, baina esatzen egira. Jartzen da horra aurrean. Karo, hau dena ere, ez dut esango fatxada bat denik, baina bai dauk erakusten dugun aurpegi bat, ez? Gero hor dago bestaldea, bueno, pues ez dena inpolita, baina baita ere humanoa dena, esan nahi dut mundu guztiak ditugunak. Baina, iruditzen zitzaidan, pues, aurre egiten ziola, violentzia asko pairatzen zuna, nik ez dut violentzia hori gutxiena saresoz ni dakidala, karo. Ja. Nire bizinaiz batzutan, orgoian, orduan. Igual hobe. Bai. Inungo necesidadarik. Baina, ostras, hori guztia pairatuta ere hor jartzen zela. Horiek badira niretzat garrantzitsuak. Eta gero, pues, aktore munduan, pues, jende asko. Adibidez, guazen negona ez berarekin, nire bigarren urtean, Sarakozar, kanoretza zango inkaleko mimi. Hori da. Karo, eta esatzezu, pues, pertsona batekin hain generosa dena, erakutsi dana hainbeste, pues hoi dira. Bai, gero ez dakit gustatzen zaizkit, aktore piloa gustatzen zaizkit, baina karo, nik ezagutzen ditudanak dira, beraiekin lan egin hor. Eta hola, aukera izango bazenu, ez dakitez beti ameslari edo zein sektoretan izan gaitezke, ze papel egingo zenuk, edo ze serie, ze filma, edo ze antzerki, ez? Beti belitzen da antzerkia hor... Bai, eskeni antzerkiarekin oso pozin dago, orduan, antzerki eruditzen zait dagoen, interpretazioan dagoen lekurik komedien artean demokratikoena. Non aktore baten lana ikusten dan bere osotasunean. Zeren zera zu, oholtza, gorputza eta publikoa. Ja. Eta, bai, iruditzen zait mugak askozaz zabalagoak direna, lausoagoak direla, eta bai. Baina zerrein, nik derramoi bat egingo nuke baita ere, hori alde batetikan, loditasuna ez dena gaia. Hori bai, gustatu. Baldin bada, baina badirudi gukitze egiteko, ez? Hori da, LGTBIQ+ errealitateko pertsone, bakarrik papel horiek egin ditzazketela, ez.
ez. Edo eta beti errealitate traumatikotik. Ba, ez. Osea, ez. Hori ere, ez. Eta gazteleraz ikusten duz zure bura drama bat egiten? Gazteleraz lan egin dut, Bai. Lan egin dut, lagun batek esan zidan, nabaritzen da, aktor euskalduma dagoela hortan. Zena Susan honekin? Zesan ez? Erretan, Bueno, hori ikasiko zenuke disimulatzen pixka gehiago. Lantzen da, gauza guztia bezala lantzen dira. Teknika da eta listo, baina hondikan kostatzen zait asko. Baina, nik zatik, ez. Egin dut lan, gazteleraz, eta beste mundua da. Madrilen beste mundua da. Eta bueno, ni oso Euskal Herrizalea naiz, Bai. Euskal Herrizalea. Eskerrik asko, benetan, placer bat izan da. Berdin, oso gustora. Ez nuen inoiz, olako elkarrezketa bat edukiz, maila horretan da bilen pertsona batekin pila deskertze dizut. Bueno, zuri, gonbidatzeatik. Eta, saiatuko nahi zure izena txikitzen, eta ez maitan gelditzen, ze hori aitortzen du nigoen kaleko basan dizutena izenak. Nik ere berdina egin dut. Orduan, asumitzen dugu, ez da ze pasatzen, eta listo. Bukatzeko, aholku bat, gustatu zait asko esan duzunean, esaten zizutela txikitan, zuk hori ez, zuk ez duzu balio, baina zu ausartu ziren erabakitzen, osakidetza uzten, ze seguraski berrituko zizuten, kontratua. Bai. Ausartu zinen, eta zure buruan sinetsi zenuen, eta beldur guztiei aurre egitea lortu zenuen, ze esango zenioke trantze horretan dagoen, kasu honetan esan izun eskatila bat, izaritza zai beti, zoritxarrez apalduago gaudela. Bai. Bueno, edo bizi behar ditugun realitateak presioa pentsatzen dut, nera bezaroa eta hau beti dira gogorrak, baina presioa handiagoa da. Eta nik bustan dut, teratzen dut, venga. Nik esango nioke saiatzeko, beti saiatzeko. Batzutan ez da ondo aterako, mina hartuko duzu, baina saiatu. Eta haunditzen zeran einean, erreferenteak bihurtuko diren pertsonak ere aldatuko direla. Eta zuk erabakiko dituzula. Eta ikasi horregatik, nik hori esango nuke. Ni batzutan nere buruarekin ere harritzen naiz, Zen nik daukat nere buruarekiko kontzeptu bat enaiz ausartzen ezertara. Hau horrela da. Baina gero egin dena. Eta jarraitzen dut egiten. Hau da, esan didatenaren aurkakoa egin dut. Orduan, batzutan egin kaso zure buruari, nahiz eta beldurra duki. Baina egin kaso. Hori da esango niokena. Eskerrik asko, Nerea. Zuri, eskerrik asko.